2009-tik ona, beraz, seriaka lan egin izan dut. Lehen seria bat izan zen hori, olako bilatze baten ondotik, olako finkatze bat izan zen, inkontzientaren adierazpenak, deitzen den seria. Eta horretan, oraindik ibiltzen nintzen teknika eta gaiaren artean olako finkatu gabeko garai batean. Eta beraz urte batez garatu nuen, hori oinarrizko koloreak nahasi, zuzenean horiak gainean, atzekaldi abstraktuak sortuz, eta azkenan horri begira jarri, eta holako irudiak edo atratzen dituen, marra beltzarekin, eta beraz irudi horietan agertzen dira zenbait gai, inkontzienteki behar edo justuki kontzientaren adierazpena izan zitezkeenak bukaeran, baina emakume zapalkuntza izan mitologia grekoarekin arte ikasketan edo ikasten zen Oediperen kontakizuna, izan tren istripu bat eta holako egoera sozialeko gai arruntak, droga kontsumoa eta holakoak egertzen ziren. Seria hau agorturik, azkenan hori garai batekin amaitzen zen. Hori bizi pertsonaleko ondorioak eta beraz hala beharrezko banaketa edo berezketa bat, fizikoa zena soilik, baina oso bortitza izan zena. Beraz hori lehen seria hori garatu nuenean desfase eta holako askatze edo behar baten giroan, ondotik etorri zen beraz Arrak eta Garrak seria. Arrak eta Garrak seriarekin 2010ean beraz hasi nintzen, eta hau ere, beste urte batez landu nuen. Hastapen batean beraz behar personal bati erantzuten zion honek ere bai, eta azkenan gogoetaturik, bilusi, lakagarri, bisi-bisi, kolore azkarrekin, adinaren indarrez eta potentzialitate osoz egertzen zirenak, begiratu zegoen nintzen pentsatzen azkenan horrek ere merezi zuela bere erakustaldia, bazuela bere ekarpena jendarteari begira, aregeago sexu berekoen arteko ezkontza main gainean, eztabaida main gainean zenean, eta horretaz gain ere bai hori plantatu nuen horako erakusketa bat, non betikoa, emakumea, objektua, bailatua, ez dakit nor arte dozein formatatan, beti bilusik edo zer gauza saltzeko, beti lorepote eta abar, eta bitartean beste estremoan dugu gizonaren gorputza, beti kukutua, izkutua, lotxarena, baina indar matxistarena eta eta hori adierazi nahi nuen hori, gizona ere badela biluzia, sortzez ere bai, eta badela erakagarria ere bai, objektuan erori gabe, eta azkenan nolako eskaintza bat izan zen ere bai, beraz gizontzale entzako izan gizonak edo emakumeak. Seria horrek noski ez, zentaz nuen espero hainbesterako izatea, baina gatazka bat edo sortu izan zuen, eta hor benetan beti aurreratua, islatu nahi den jendarte horren guri jendaren baitan, ikusi zen oino ikuspegi atzerakoiak presidente zeudela, estrenaldi gauen bertan erreiteratzea eskatu izan zitzaidalako, jende baten eskariz, boikota bat edo plantatzen hasi zelako, erakusketa zen lekuan, erakusketak iraunez gero. Eta ondotik, justuki gainera eztabaida bat piztu zen, prentsan, iritzi artikuluak eta jarriz, eta gauza argunt normala izan zitekeena, jendarte garatu batean, horrenik ere
izan zen eztabaida iturri, eta beraz alde hortatik ekarpen bat izan zela pentsatzen dut. 2012an hasi nintzen isilduak garatzen, beraz biztiak logika nire etorri zen, gai oso beltza, berba orokorragoa ere bai, munduko aferak, egoerak ekartzen dituelako main gainera, euskaldunak barne, eta pixan lotura, ez? Arrak eta garrak egoeratik nola askatasun eza erakutsi nahi nuen omen askearen jendarte batean. Pixat erakutsi ez, erakarritasuna eta nolako kontragana hor bete-betan, beraz salaketan mobiltzen naiz, isilduak seriarekin, erakutsiz, mendebaldeko jendarte eguarri batean, azkenan beti isilduak izaten direla. Astapenean, pentsatzen dut, arrak eta garrakikin izan zen sentsura hori, izan zela txenparta, eta horrekin batera ere bai bazen, beraz aipatutako girorokora, non mendebaldeko estatuek BCN garren gerra pizten zuten, omen demokraziaren izenean, omen denon askatasunarako, baina beti haien ereduen posatuz, eta beraz, ez dakit zein izan zen, Irak, edo Afganistan edo Libia, ez dakit zein izan zen, baina behize joan ziren beste herri batzua irakusteaz nolakoak izan behar ziren, eta bide batez, ahmen etekin abxat ateratzen. Eta hori beraz salatu nahi nuen, aregiago euskaldun gisa, estatu, bizigaren estatuetan, gure oinarrizko eskubideak, hizkuntza eskubideak lehen legoan, ukatzen zaizkigunean, eta hori delarik ez, giza eskubideen lehen artikulutan agertzen diren oinarrizko eskubideak. Beraz ala, isilduekin hori zen tematika, eta gero tematika hori hartuta teknikoki garatu dutan serie bat da, beraz hortik jaranik denboran luzeagoa izan den serie bat bada, eta gero teknikokian iztasun bat ekarri duen seria bada ere. Beraz, hastapenean uraren teknika bela zenuen, isurtzearena, margoak nolabait askatasuna bat hartzen duen, nahi duen lekura joten zen, olako efektu bat egiten zuen, eta zer adierazteko askatasun hori, askatasun eza, eta beraz horrekin, marra atxuriekin, ikusezinak diren loturak eta marrazten dituen, gorputzaren inguruneak, ikusezinak gaudelako. Eta pixkanaka haragia txertatu izan dut. Bizi dugun sufrimendua, batzuk behintzat bizi dugun sufrimendua, gure haragitan bizi dugula erakusteko, eta ikusleak beraz senti dezan hori. Eta gero bestaldetik ere bai, garapen bat izan du gauzak estilizatuz, beraz obra batzu badaude hola nun agertzen garen lotuta beraz makil luze batzutan, nun produkzio eremu bat bezala ere agertzen den, 3 pertsona agertzen dira poderaren isla gisa, eta gero kaiola. Kaiola agertzen da ere hori bat, dutzen zeidalako kaiola handi batean bizi girela, eta hori edozen lekutan biziz gero, jendartean bizi garen netz, kaiolak beti baitugula, eta gero gauza da kaiola horiekin zeiten dugu. Kaiolak arrosak egin dituen, erakusteko hori arrosa, kolore gozoa, hautzaroa, gozotasuna, hori dena islatzen du, baina arrosa dena kaiola da. Eta kaiola beraz edozein texturakoa izanik ere kaiola bat izanen da, beti beraz jendea edo ideiak saiatzeko behintzat edo behintzat mugimendua oztopatzeko tresna bat da. Eta gero horrekin beraz isildua burdinarekin ere gauzatzen hasi nintzen, eta beraz hori makiletan den gorpu hori
sortu nuen, eta horrek ideki zuen aspaldian nuen ere gogo bat, zela beraz hirugarren dimentsiora pasatzeko. Isilduak eta gero, hor leherketa bat gertatzen da. Azkenan hori besiekin, askatasunaren gaia bada, funtsan lokarri gisa, baina badoaz bata bestearen atzitik. Isilduak eta gero, aldiz erabakitzen du gaia zatitzea eta beraz arloka lantzea. Azkenan ikuspegi unibertsalak ere, bisat almen plastikoki edo behintzat simbolika mailan ere gauzak murrizten ditu, eta beraz asko interesatzen zaidan gai bat landu nahi izan dut, erigintzarena, lurralde antolaketa, hor ere, beraz, nire bizipenetatik abetuta, eta beraz, irisilduak seria irekin nuen. Irisilduak serialekin, beraz, lapurdi bereziki ikusgarria den eredua seinalatu nahi izan dut. Gainera, hasi nahiz olako giro batean, gure erritikia zen, oendik, uste ditzek, mila gutxi biztanle zituen. Zutuen mila asko gehiago gaur egun, biko justu edo eduko justu bada. Eta garaitik beraz baso bazterrean, etxetxo batean handitu naiz, eta geroztik ere beraz etxetxo eredu hori bidarkatu da, eta ingurune osoa josia da. Lehen zeuden oian bazterrak, larreak eta denak beraz desagertu dira beren abiadura handiz, eta aski da Arganomendi muinuaren gainera igotzea, ikusteko lapurdi osoa titxasuiz josia dela. Eta beraz, zegoen ondasun naturala eta laborantza mailakoa junto kaltetua atera dela hortik. Beraz, ere horrekin gai hori da beraz adatza, bi ereduak, etxetxoena alde batetik eta hiri bilduena bestaldetik. Eta beraz, hori hartuta beraz grafikoki garatu dut lehenik tinta batzukin, eta gero ondotik materiala ekarriz, beraz emokatzeko materiala baliatuz, zur gainean, beraz margolan handiak egin ditut. Eta bi ardatzetan, alde batetik beraz grafikoki garatuz atakamotzen edo kale itxuen eredua, drone batekin oso grafikoa den eredu hori, Kalifornian ere ikusten dena, azkenan oso mendebaldeko erri funtzionalen ongi pausatua eta zainduen eredua bada, eta oso polita da, baina pratikan ere haien kale antzuak bezain antzuak izango direnak gure jendartea eta munduarentzat, nire ustez. Beraz hori bailatu dut, alde batetik eta beste aldetik egin dut bestelako lanketa bat hiribilduekin, materialekin, irudikatuz ze izan ziteken olako herri deszentralizatua, orekatuagoa, denok lan bizi eta hasi alizaiteko gure herrian, eta beraz eredu horretan zer izateken bat dena utziko baliz txetxoekin hartzen. Eta horrekin, garatu dut ondotik beraz zaindarien hildoa, ekartzeko kulturarena. Gehitzeko, azkenan nire egintza bada naturarekin, ingurumenarekin, harreman sozialekin, harreman sozialak epatzen ditugularik bada kultura ere bai eta hizkuntza ere. Eta beraz horretan zaindariekin mitologiako personai, egiazko gure personaiak edo personai fiktiboak ekartzen ditut. Eta beraz, zuhaitz formarekin agertzen dira, mututuak. Ez da pandemia garen eta irudika ziteken mututze hori zela musukoa, ez da musukoa, benetan hori hizkuntz debikoak agertzen dira horretan. Eta beraz, zaindariek
hortik dutzen dute, beraz, etxetsua ere ezakigu, beraz. Ez? Bada, bi zentzu bat etxe irigintzarekin dututakoa, eta bestetik ere, hizkuntzak eta kulturak direla gure etxeak. Eta zentzu horretan egin ditut, beraz, etxe mota ezberretakoak, justuki munduko kulturak ekarriz, saiatuz, ez, kontinenteetatik ditugun irudikapenak edo islatzen, eta hola munduko aniztasuna alargatu nahian, eta horren babesteko dia zabalduz. Horren denaren eranskin gisa jarri dut beraz bestelako bilan, bat marrazkiritziak beraz hitzaren zat, beraz berri egunkariaren gehigarriaren zat egite ditudan marrazkiak betean behin, 2019an hasita. Aktualitate politikoan nagitzen diren marrazkiak dira, eta noski beraz ukitzen zaizkidan gaiak lantzen ditut. Bukatzeko beraz atzean dutan margo lana bada, Irene Errutaberrek eskatutako lana bada, Irene Errutaberrek kantatzen du, blues, jazz, horako musika kusua ateratzen du, eta beraz eskatu die zenbait jendeei hitzak idaztea, eta gero hitz horiek pasa dizkit, eta eskatuz horako arte lan bat egitea. Beraz, inspiratu naiz kantu guzti horietatik, eta horrek ulertu dut ere bai azaldu zidan bezala ez, nire gana zergatik dutzen zuen, azkenan gai horiek kantuetan agertzen diren gaiak juntlotuak dira nire kezkekin, eta landutako gaiekin edo behintzat landu nitzazkeen gaiekin. Eta beraz horako kantuetan oinarrituz, horako komposizio bat proposatu diot, eta beraz hemen dago atzean, animus, anima.